Jo, Joseba, gogoratzen zara duela justu urte bat non geunden, zenolako ilusioa zuk, aginte makila hartzen, udal plaza, bete eta urduritasuna, zenolako ilusioa. Baina eske jendeak nahi zuen eta behar zuen, ez da? Bai, ados. Erabat, ados. Claro, kontutan hartu behar da nundik gento zen, ez da? 2015an martxan jarri genuen oso proiektu ilusionagarria, erakutsi genuen gauzak aldatu daitezkela, badagoela gauzak egiteko beste modu bat, ez? Eta, claro, hainbestetan, pues Nafarroan orokorrean, baita Iruñan ere, esan dugu hori, ezen konbentzitu genuen jendea, ez? Batetik, beti esaten dugulako, ez? Ahalko banu bigarren aldiz nire haurtzaroa errepikatu, baina orain dakidanarekin, ez? Eta hori pixka bat zen, ez? Bazen bigarren aukera bat. Lehenengoa dudari gabet, baztertu gabe, baina orain beste aukera bat berria eta dugun esperientzia guztiarekin. Ez beti esan izan genuen 2015tik aurrera, benetan importanteena izango zela gerora begira, ez hainbeste momentu horretan zer egiten genuen, baizik eta jendeari zer erakusten genion, ez? Eta nik uste dut erakutsi geniela gauzak egiteko beste modu bat badagoela. Eta 4 urte beranduago jendeak berriro aukeratu du hori. Bai, jendeak merezi zuen, jendeak nahi zuen, bai Iruñan eta bai Nafarroan. Orain ja daramatzagu 10 urte eskuinak Nafarroako politiketan, Nafarroako kontuetan eraginik izan gabe. Eta nik uste dut hori funtsezkoa dela eta balorean jarri behar dugu zenolako papera jokatu duen Euskal Herria Bilduk. Bere garaian erabaki zailak hartu genituelako eta kontraesanak kudeatu genituelako. Baina hori esker, orain gaude une honetan. Eta esan bezala eskuinak txokoratuta, eraginik izan gabe, ez da Euskal Herria Bilduren mesedetarako, baizik eta jendeak irabazten du, ez da? Nik uste dut hori dela, hori ez, lekziorik importanteena. EH Bildu erabakigarria den tokietan jendeak hobeto bizi dela. Eta jendearen onuragarritasuna berehala nabaritzen dela. Hori erakutsi duzue, noski, Nafarroan, erabaki zailak, konplexuak hartzen bere garaian, batzuentzat ulertezinak, baina gero denborak erakutsi duena da, benetan asmatu genuela, asmatu zenutela eta egiten ari zareten, burutzen ari zareten papera Nafarroan zentzu horretan da oso importantea. Baita estadu mailan ere, nik beti esaten dut, estadu mailan Madriden egiten den lanak, gero bere eragina baduela hemen Nafarroan, eta noski baduela Iruñan. Zenbatetan esaten digute, ze ongi egiten ari zarete Madriden, edo ze ongi egiten ari zareten Nafarroan, ez? Hori da jendeak ikusten duena, eta horregatik, hori ez, hauteskunde fita bakoitzean, orain dela ja urte asko goragoaz, ez? Horregatik ere horren gogor astintzen gaituzte, badakitelako erabakigarriagoak izaten ari garela, toki guztietan. Bai, nik uste dut instituzio guztietan, baina beti esaten dudan moduan, hanka bat instituzioetan eta beste hanka bat kalean eta beti jendearen eskutik. Hori da. Horrela egiten dugu beti gure lana, eta nik uste dut horren esker gure joera, ezta? Azken finean, agerian geratu da oso gai garela akordioak lortzeko ezberdinekin. Bai Iruñan, bai Nafarroan, bai Madrilen, eta protagonista izan gara, hemen Nafarroan ere, eskuinari atea ixteko. Eta esan bezala, nork irabazten du? Herriak irabazten du. Eta hori agerian geratu da. Erakutsi dugu batetik anitzak garela, gu ere anitza gara, EH Bildu anitza da, eta gure herria anitza den enean. Eta aniztasunetik
berehala ulertzen da zer dagoen inguruan. Hori da eskuinak inoiz ulertu ez duena, ez? Eta gero, klaro, EH Bilduk duen oinarri soziala. Nik uste dut hori dela gure benetako altxorra, ez? Zu eta bioi tokatu zaigu instituzioetan izatea, baina gero dugun oinarri soziala da benetan eramaten gaituena, eskutik eramaten gaituena. Adibidez, Iruñeko alkatetzan ezin dut kontrolatu segurazki Iruñeko azken auzoan ze kezkak, ze arazoak dauden, baina horretarako daude haiek, horregatik haiek jartzen dizkigute pilak, eta esate dut, kontuz Joseba, hanka sartzen ari zarela, kontuz Laura, hau mugitu behar duzuela, hau da dugun problematika, zuei ere gertatzen zaizue, ez, Nafarroan, azken herrian ere badago hor jendea laguntzen duena eta eskutik eramaten gaituena. Ez hori da benetan gu horren ezberdin egiten gaituena, gure oinarri soziala. Bai, nik uste dut Iruña eredugarria izaten ari dela eta agerian geratu da oso gai garela ere kudeatzeko. Gobernu batean, instituzio batean sartzen garenean, zer egiten dugu? Eskubideak zabaltzen ditugu, baina berriro diot, ez dugu autokonplatzentzian erori behar, zeren kriston erronkak ditugula aurretik, esate baterako hizkuntz politiketan, badaukago hemen Nafarroan zonifikazio bat gainditu behar dugula, eta etorkizunerako begira, begira zen olako lege garrantzitsuak etorriko diren, osasungintzarena, despopulazioaren kontrako legea, eta zentzu honetan nik uste dut egiten ari garen lana, esate baterako, etxe bizitzaren arloan, hemen Iruñan, nik uste dut eredugarria dela. Bueno, hori da, osongi esan duzu, autokonplazentzia horretan ezin gara geratu. Nik uste dut gauzak ongi egiten ari direla, baina noski gelditzen dena egiteko oraindik ere aurretik horrek jartzen gaitu lurrean, ez? Oinak lurrean. Zenbat gauza dauden oraindik egiteko. Nik Iruñeko datuak ezagutzen ditudalako Iruñekoak aipatu ditzaket, baina segun Nafarroan oso antzekoak direla. Adibidez orain momentu honetan, etxe bizitza bat erosteko eta ordaintzeko familia batek irabazten duen errentaren erdia, 45% ordaindu behar du. Nola izango gara autokonplazienteak errealitate horren aurrean, ez? Edo adibidez, Nafarroan gure gazteak etxean geratu behar direla eta emantzipazio adina ia 30 urtekoa dela, nola izango gara autokonplazienteak. Baina, bai, kontzienteak izan behar dugu, nondik gatozen, egon dela eskuina bat, benetan arazo hoietan sakondu dituena, etxe bizitza giza eskubide bat bilakatu duena negozio bat, ez, eta orain, guri tokatzen zaigu horri buelta ematen saiatzea, baina, lehen esaten nuen moduan, kalean gaude, beti hanka bat instituzioan, beste kalea auzoan, herrietan, eta dugun oinarri sozialak, zaude ziur, momentu bakoitzean esango digula, nondik jo behar dugula. Oso zaila da autokonplazentzia horretan erortzea, gurea bezalako oinarri sozial bat dutzunean. Arrazoia daukazu eta etxe bizitzari buruz hitz egiten, etxe bizitza da eskubide subjektibo bat, bermatu behar dela. Etxe bizitza, osasungintza, hizkuntz politiketan ere eskubideak bermatu behar dira, eta nik uste dut etorkizunari begira erronka handiak ditugula aurretik, eta espero dut benetan Euskal Herria Bildu protagonista izatea etorkizuneko politiketan ere, gero eta determinanteago. Seguro, nago, eta gainera hori ezagutzen dugulako nondik gatozen, ez? Badakigu batetik ze garrantzitsuak garen gizarte honetan eta zein den gure papera. Nik uste dut nolabait nondik gatozen eta bide hori ezagutzeak kontzientzia ere ematen digu zenbat gauza falta diren oraindik egiteko. Eta hori ilusionagarria da. Lortuko dugu.